gaurkoan memoria historikoari buruz gobernu bilkuran hartutako bi akordio garrantzitsuaren berri ematera nator. Dakizuenez, memoria eta bizikidetzako, kanpo ekintzako eta euskararako departamentutik ahalegin handia egiten ari gara erakundeen arteko harremanetan memoria historikoaren oinarri diren hainbat mugarri eta elementu fikatzeko eta eguneratzeko haize involuzionistak eta ukaitzaileak bizi diren garaia hauetan. Lan horrekin, 2015-etik ari gara Euskadirekin, Kataluniarekin eta Aragoirekin egindako hitzarmenekin eta azken urteotan Espainiako gobernuarekin ere, batez ere memoria demokratikoaren estatu idazkaritzaren bidez, baita beste ministerio batzuekin ere. Elkarlana emaitza zehatzak ematen ditu, sensibilitate eta helburu bera dugun hainbat erakunderekin, hala nola memoria kolektibo hau eraikitzea, etorkizunean bortizkeria ez errepikatzeko bermea izan dadin. Bestelako gai batzuk baditugu ere, baina gaur, 1938ko maiatzaren 22ko Ezkabako ihesaldiaren urteurrena ospatu baino egun bat lehenago, pozgarria da jakinaraztea estatuarekin laster sinatuko den San Cristobal gotorlekuaren inguruko protokolo orokorra onartu dugula gobernu bilkura. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.